Agian irri guztia hartzen zidatelako adiskidearen hitzak kolkoan itxatuak neramazkien. Alabaina, kuskusa biziki gozoa zen. Kolega koziner bikaina zela honetz netzakeen. Lagungarri zetorkigun ardoak ez zigun kalterik egin, are gutxiago ahoariaren bururatzeko jasarri zitzaigun etxe gazna estimatuak. Errainen duzu irakurle, kuskusa ez dela aize eskontzen ardi gaznarekin. Argiki iardetxiko dizut noizbait Kabila eta Euskal Herria hau bat zirela plaka tektonikoak hautsi eta elkarretarik bereizi aurretik hain zuzen. Orduan, autoteknikotik jintonitara urrats bat baizik ezta erdekira faldu genuen. Lagunaren sukaldetik trinkili-trankala edariek eragin burutxorarekin, atera baldin banintzen ere. Gerta daiteke, ez? Ordiaren sendetarik ibili ez denak bota biesat sal harria. Nor da ausartuko? Adiskideaz jasan menturaldiaren lerrootara eskartzera atrebituko naiz ondarrean. Aditzak arraposki hautatzen zituela, kuskuserako behar zuen ardikiaren erosten izan zelarik, agintutakoan azaltzearren eleak emeki ahoskatzen zizkidan. Supermerkatuan zebilen airean beraz, janari zerrendaren arabera apalak hausten eta mentalki bere karriotaren gastu orokorra kalkulatzen. Gonbidatzen ninduen, baina ez zuen sobera soz zahatu nahi. Ulertzekoa zen naizki atxineko egunetan jakinarazia niolako. Barualdian nengoenez ardi gazna puska batez lagunduriko antxara gibel, zerra batez asetzen nitzela. Hala ere, indar baten egitea deliberatu eta antxarekiaren ordez kuskusa eskaini zidan.